Kaixo nere super txiki eta super familia, zer modu zaudete. Gaurkoan jarraitzen dugu helduok lanean, bai? Badakizute emozionalki guk ederki erregulatzen jakin behar degula gure burua erreferente onak izateko, eredu ona izateko. Orduan, laugako emango izkizueto aingontan. Helduok gara, etxeko termostato emozionalaren erreferentea, bale? Gugea. Termostato hori. Bigarrena, erregulatzea ez da errepresioa, baizik ondo adieraztea, modu egoki batean eta osasuntsu batean adieraztea. Hirugarrena, ez dago hazkuntza egokirik, guk ez bade gure burua emozionalki lantzen, gugea haien eredu, ez ahaztu eta ispilu. Eta laugarren, aldaketa gugan hasten da, helduongan. Ados? Etorri zaitezten erekin, urriaren 15ean, eguerdiko ordu batetan nire tailer doako tailerrea. Han itxarongo zaituzte.